Arratsaldeon pilotazaleok, hemen beste arratsalde batez gaude Antigo pilotalekuan, final aurrekoetarako azkeneko txartelak jokoan, eta hemen promesen partiduan Unai Amiano eta Eneko Beloki eta Ugaitza Mundarain eta Iker Garzia. Nere ondoan Mikel Aranguren. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon, Ander. Bueno, final aurrekoa jokuan eta oazen pixkat errepasatzea nola dagoen gauza, ze multzo honetan Zubizarreta eta Landa barruan dazkagu, eta hemendik nola dihua kalkuluak egin behar izan ditugu, eta konta eguzu pixkat nola... Bai, gaurko partida entzun duzun betela ez, semifinaletarako txartel bat egongo da jokoan. Ezkerrez banago gorriek partida bat irazita dute, eta orduan tantearen arabera eta 14 tanto egin da, barruan egon golbiateke. Eta beste, hori, eta 14 irazi beharko dute aurre egiteko. Partida, irekia dagoz, gorriek ere 15 tanto egin beharko dituzte, eta despistatu ezkeo tanto asko dira. Aurre egiteko, orduan, bere honen eman beharko dute. Bai, Amiano eta Beloki Zubizarreta eta Landari irabazi zieten, Zubizarreta eta Landa Mundarain eta Garziari irabazi, eta orain, ea ze gertatzen den. Maila honetako Unai Amiano eta Beloki adin hontan bikote handia dela esan genezake, ez? Bai, ez esan daiteke igual Belokingatik, ez? Azkeneko urtean, urte terdin horakada handia indula, ez? Zen igual zen hain ezaguna edo hola, hain aukera ematen nahi zai eta ondo erantzuten gaina, joko honakin, eta gero ikusiko da, baina pelotana ze ondo juten dan eta elegantea eta nola teatzen zaion pelota. Eta beste, nahi Amundarain gustatzen zait, aurrelari bizi da eta aurre listoa eta joko dauka eta gutzai kapaz dela partidun bat iteko. Eta hemen Amundarainen bikotea berez titularra Eskutza zan, asko hitz egiten dana, bai, ez? Iztueta eta Eskutza haude hor atzelari bezala, zu bai atzelaria, konta eguzu pixkat zer dakaten, Iker Garzia bai jotzailea bezala, bai, ez? Konta eguzu zer dakate atzelari hauek? Ni uste desberdina diela, Iker Garzia eta Eskutza. Zenezun bezala Eskutza oso goien dabil, ez? Partidu asko jogatzen da, txabeletatik gertu. Eta uste toi, bi esku ona azkala eta baitare Arabakoa izatean, eta bada pixkat Arabako esperantzai. Iker Garzia, ni egi esan ez asko segitzen, eta horregoan hemen ikusi nuna batik, segurua eta bi esku hon, baina igual Eskutzakin konparatuta, golpe hori faldatzaiona eta hemen importantea da, tantoan iniziatiba ematea, ez dela erabat mendez, eta zaila golta ematea. Lau pilotariak horrela duat, eta Inigo Bianak aurkeztuko dizkigu. Hemen Antigoko pilotaleko. Antigoko pilota txapelketa honen 6. jardunaldi honetara, eta gaur bukatzen da ligaxka, beraz, gaur ateako dira azkeneko semifinalistak, gogoratu urrengo asten finalerdik izango die, atxaldeko 6:30 hasita. Recordar que la semana que viene ya comienzan las semifinales el martes y el miércoles, y empezarán a las 6:30 con la semifinal de las mujeres. Komentatu, zuzenen eskaintzen nahi gehala, YouTubeen partidu guztik, bai gaur, eta baita ere, bain arte jokatu dien guztik, eta urrengo astean jokatu digo dienak ere bai. Comentar que estamos emitiendo en directo en YouTube, en el canal Antiguako Pilotazaleok, y que, pues eso, tanto los partidos que se han jugado hasta ahora como los que se jugarán de aquí en adelante también se emitirán en directo. Komentatu baita ere, boletoa zozketatzen egala saski bat, eta promesa eta elite mailan arteko partidun arten, saski hori zozketatuko degula. Euro bat balio du boletu horrek, eta saskia da 3 botila Inurrita Ardonak, 3 botila Euskal Sagardonak, eta baita ere bertako produktuk zozketatzen egia. Estamos sorteando, vamos a sortear una cesta entre el partido de promesas y el de élite, y el boleto vale 1 euro, y vamos a sortear 3 botellas de vinos de Inurrieta, 3 botellas de Euskal Sagardoa, y pues también productos de aquí, ¿vale? Eta, hau esan da, ja hemen dauden protagonistak aurkeztuko izkizuet, partidu hontako, promesa mailako partidua izango da. Alde batetik epaileak, gaur hemen dauzkegun epaileak aurkeztuko izkizuet.
aurreko epaietan lanetan arituko dana, Ander Muruamendiaraz, txalo bero bat beretzako. Eta atzeko epaien lanetan arituko dana, Mikel Txoperena, beste txalo bero bat beretzako. Bueno, eta pelotariak, gorriz arituko dienak, aurrelaria Irundik dator, Aurrera Tolosa klubekoa da, 17 urte ditu, bera da, Unai Amiano. Bere atzelaria gorriz baita ere, Andoaingoa bera, Gazteleku klubekoa, 17 urte ditu, eta bera da, Eneko Beloki. Eta beren aurkariak urdinez arituko dienak biak, aurrelaria Ernialdekoa, Aurrera Tolosa klubekoa, 18 urte ditu, bera da, Ugaitza Mundarain, txalo beroa beretzat ere bai. Atzelaria Idiazabalgoa, Aurrera Tolosa klubekoa, 17 urte ditu, bera da Iker Garzia. Zorte hon lau pilotariei, da disfrutatu danak. Aurkezpenak eginda, eta Txoperena botatako txapa urdin. Atera, eta zait pixka fekatu zean materialean, berotzen aizian bitarten, baina jogatzeko pilota, ematen zuten, Mikel? Bai, jogatzeko egokiak ematen zuten berotzen mintzat, ez gehiagi, moteleik ez zare, eta zaila da, fronto jontan asmatzea, eta asmatu ezkio partido oso politak ateatzen dira, suerteak da partido behar bat ikusten. Bi bikoteak final aurrekoetarako txartela jokuan, eta Ugaitz Amundarainek emango dio hasiera partidari. Kaloak, Antiboko pilotalekoan, atera du, gero bolea atzerantzun, hortxe Amundarain. Honek atzera, atzeraguteko zulotik, eraman Beloki, kendu gainera, Garzia lauterritik. Beloki ezkerrez, atera, Beloki. Zartu Amundarain, Amianoko zin. Nego tantoa, urdinentzat. Tanto ona, Garzian, gozatzen eta barrimatzen. Beloki indarren pizka, baina tanto ona intzat, partidazten. Bat eta huts, Amundarain eta Garzia aurretik. Lauak Gipuzkoarra da ditugu. Atera da Amundarainek. Amianok, boleaz berriro ere. Nakua, bizi, eta zebantu bat. Bi eta huts. Amundarainek horrea eraman behar du bere jokua ez? Bai, lehen esan dugu ez, bikote honen arrisku egal hor aurren dagoela. Bila eta oso bizkorra eta seguru, saietuko jala urtinak aurrea ematen eta gorrik batzea kargatzen orduan. Hor asmatzen duenak, asko idatziko. Iota eskuan, Ugaitzek. Zaila dute, Amianok, hirugarrenez, boleaz. Ezkerrez, Beloki, ezkerrez jarri, Euskal Motz gehatu, hortxe Ikerrek. Nire Euskal Motz, Amiano, bizi. Garziak, jaso. Botera, eskubiz bainera. Altu da asko emandaz. Sartu, seitik gana Garzia. Amiano, berriro eratzera, botera jarri, boteko zulotik. Eutxi. Atzera. Eta tantua, nahi Amiano. Eta hemen ikusi dugu, ezkerra da, baina eskubiakin aditze konfiantza dagoan, Kubi hona, bai, botea eta ondo luzatzen du. Hemen, hasieran esan duguna. Hortandea, tantoan ekimena ematea, ekimena ematen duenak, hemen atzetik milagorrak ez dago eta asko irazita. Eta hemen ere atzelariaren aireko jokua, ez? Hemen ikusi dugu Garziak pixkat atzera duda indula, ez? Airera edo botera jarri, ez? Bai, gaur eguneko atzelarik berri hortuta daude airen aukitzea. Lehen oso desberdinatzen, hemen dena zian reboteatzen eta bila, baina gaur da den aire. Aire hona auki behar da. Hemen da fronte guztietan jogatzeko. Haze! Iarrenean eman dute, bai, iarrenean. Erretik apenean ikusiko dugu, hor Ugaitzek. Hemen ikusten ari geha. Lehenengoen esan nuke, ez?
Bai, nik buena esango nuke. Bai. Baina beak kejatu inda eta segur. Bai? Benengoan izango zen. Benengoan izan. Gazte bolea, Damiano bipareta hori. Erran matxetea, Bai. Ar, Atera Damiano. Garcia, sartu. Eskubiz. Garcia botera, boti golea zezen. Hiru tanto urdinak, hirura Kamianok eginda. Baka pilota eskuan. Aurrera Tolosako pilotaria, baina hau, Irunekua. Irunen bizi den aurrelaria. Gartzia. Eskatu belokik, gozatzeko daka, altura asko, baina ezker paretetik, gora. ies indio gora, baina pelota zoe harra, ondo gozatu, ondo sartu zaien pelota eta pelota kada harra. Esku gozoa eneko. Bai, bi eskukin libre, eta pelotakin enkuentro hona eta justu eta jego alez, iteko daula, o kilo batzuk hartzeko daula gorputzei, baina hartzen danen itxura honeko atzelari. Atera du Amundarenek eta beloki esan du esku gozoa dela, eta ezkerrakin ondo esatezen nuen bezala ez libre jo, eta lau eta hiru. Bueno, jona gaztetan, libre egiten behar da, eta gero ikasiko dute, noiz sujetatu eta noiz soltatu eta... Amundarain. Belokik, gora gore. Baitu. Kuriosoa, Amianok bi pilota utzi ditu pasatzen sakean, eta bi restua gora. Bai, eta ikusten da aurrelari gaina jogatzeko daudela, biak iskat sake hartu duenen agindu indu eta atzelariko indi iskat sartu ezinik, sartzegotan partio noen di. Amundarain. Berri gore atzelariari utzi, oain sartu gindu. Luze, Amiano, bizi, Iker. Beloki gozatzeko pilota. Bandio. Garcia seitikan. Sartu. Beloki ezkerrez. Eskubiz jarri da, Iker. Amiano sartu da jokuan. Bizi. Botez. Paso. Ezker gantxoa. Kiragarria. Ikaina, Bai. Ikaina. Matezun bolea zenango ziola, hasiera baten. Ematen du hain guziko errepikapen. Pentsatzen bolea sartuko zala. Eta azkeneko, hortxe. Baina besoa luze inda, elegante. Uste zaio gaitare Amiano, ez, beak gaitasuna gala pauso bat eman da dominatzeko ez da, tanto. Gerra hortan indarra bada. Sakear dira, Garcia sartu. Beloki. Eta pixka mozigatu, aukera Amianok, eskubiz sartuko da. Oso batera, bain bolea, Ziker, bai. Amiano. Bizi, Amundarain jaso. Aukera bain. Berbere oso atzera. Garcia, bai. Amiano. Zabaldu. Bolea zoain. Amundarain denbora eman dio. Beloki. Hain, ukaitzen zat aukera. Gatzera. Beloki defentsalaetan. Ongi bolea. Bainakoa. Paso. Beste kontrarasoan, atzera, gaina zabaldu. Ongi beloki goleaz. Bainakoa beste bat. Eta kontrarasoan, Amianok. Ezin. Eta 6 eta 4. Eta hasiera honetan, hortxe, tanteo hoi ez, azkenean esaten zenuna hasieran, horriek 15 imarritu zela ez. Azkenean hori bai psikologikoki... Azkenean ez zu iratzi hor, baina 15 tanto asko dira eta hasieran deskuidatzen batzea edo iesiten baizue, pero iteko komeri. Tanto polita, azkena ikusi du, no? Bai. Mugitu bat. Atera du gaitzek, paretakin, Amiano sartzeko, beloki, botera, Inakua, konegatzera, Garcia. Beloki pilota ederra, lautik, kontixerdian jo, Garcia, Amiano. Eta unaik oso atzera, goleaz, bai, Amiano, atzera guaindik, goleaz, bai, sartu du, bai. Ez, txarra bandu txoperenak. Bai. Haze ezkerra, Indarra, pelotazo bikainak. Nik, zaki baino, kasi rebote direktua esan nuke, Bai, airea jo dut, hortxe izan, baina...
Bat handia eta urrongo handiagoa. Bai. 5-6. Honek okerrez banao anaia bat zarragoa du baita. Bai, Iker. Urte bat tarragoa. Prestatu du Garziak, beroki lautik, atzeratu. Egu txarrera. Eutxi. Ea Miano, nora. Eskubiz, ere golpe latza. Goleaz Garzia. Atzera, goen Garziak, bera pixkat. Gainera etorri, eutxi. Beloki. Oso ongi atzetik aurrera joan, agozatu. Garzia tantoretan oso atzetik jokatzen. Haimuztu, luze. Ea Miano. Boleaz, derrigortua Garzia. Eraman. Nakua. Erra. Hori daka, pilotaria boterea gatena, gero, eta jokaldiak egiten dakitena. Hori dakate, ez? Bai, Azkenean. hori da. Zulo handiak iregitzen ditu eta ikusten da, ez? Gorriak igual luzeagoa diala, ez? Golpe gehiago eta tegezia gaizkei, baina hemen defensa nahi batzea, oso zaila da. Txea Miano, Garziari itxoiten, bere jokalekuan jartzeko. Badoa, aurrera Tolosako, aurrelaria. Atera, Amorainek traidez. Atzera hau ere oso atzera. Eutxi Garzia, sartu da. Igando indarra oso bizi, eta leku oso txarrera. Eta esate ez duna Mikel ez, azkenen bizitasun hori, ari da gauntxo bertan, lehenengo aldiz jartzeko, ez? Bigote gorria jarri da lehenengo aurretik. Bai, esango nuke baita ere, Mianok, arrote asko agala, baina gozatu ere oso ondo, ez? Azkeneko biru losak errez bilatzea ditula eta importantea da hori, emateaz gain baita ere gozatzea hori. Beloki, bizi, errotera doa, hain sartu da Garzia. Ea Miano, eskubiz. Azel lanak ditun Garziak, erroteatu, eta lan asko. Eta lehenengo etenaldira iristen gea, eta urdinek ez dute pelotari galdu. Dana gorriak eginikoa dira. Bai, esan dugu lehen ez, igual oso segurua diala urdinak eta hoi, baino hemen hain duin behar da. Bestela hemen pasako marra hontatik, airea landana zaila dira eta zaila. Hortxe, 8-6, oso ondo hasi dira gorria urdinak barkatu aurretik. Amundaraini ondo ikusi dugu, ez? Hor bizi aurren, tantuak eta nasten, baina Amiano sartuanen jokun, bai ezker bai eskui, ez, Mikel? Ezkene, eta Beloki bai, ez, gozatzen. Bai, oida ez, Amundaren jokatzeko dola ikusten da, baina Beloki ondo ari da baita ere, hasieran pelota batzu gota ditu, eta horra Amiano gol partidua pixka bere tokira garrio. Eta ikusi harko, ikustea Garzia desero oso daula, ez? Puntu batzutan botea ezin hartu bezala, eta urdinentzako garantzitsua Garzia partiun sartzea eta Belokiekin pelotea bintza berdintzea. Atera du Amianok, eutxe Garzia, Belokik eskatu, zerrek luzatu, Garzia, gozatu honek, Amundarain boleaz sartu, Amiano, aukera, ederra. Oso ondo jogatzen Amiano, Oso ondo jogatzen Amiano. Bai. Eta, esango genuke, gorrie partida bere beraiek daramatela, ez, pixua, eta gaina ongi, ez? Bai, ikusten daia pixka bere terrenoa garri dutela, nagusi diala eta zuloak iregitzen nahi dira. Sake ardira, eutxe Garzia, erresto osona. Eta, handoa indarra, bizi, Garzia. Pelotatu, Amiano berriz bai, leku oso txarrera, eta ezin. Bauxe da, tanto hauetan ikusten nahi gana, ez? Garzia denbo guztien bostan atzetik. Bai, hori da. Oso askotan duda baina, aurrera jun, zehasio gehatu. Gero pixka pelota zona jotzea lortzen duen Belokik hemen atzetik erraz kentzen du, eta Utzi dio Belokik, ejada naia. Oen boleaz. Eutxe, Amundarain. Ireki, ederra. Eutxe Amiano. Ea Garzia. Bat ere gozatu. Belokik.
airera behartuta, eta ezin. Hortxe, ez aukera dazkanian, ikusi zaizki azkeneko tantotan, batzuk motz, beste batzuk ezin kolokatu, ez? Ero zaila da baita ere, Presioa dominatu da, zaudenen partidu guztien pelotazoa gazu eta ondi eman nahi duzu eta presa horrekin askotan. Ba, 11-6, lau tanto gatzi zaie gorriei, final horretara aiatzeko gaitzoa, eta mundarainek ezin. Eta 12-6. Hortxe ez, esango nuke Miguel, Amianoren pelotaz hori ainatzera botatzeko, berak hain bizi botatzeko, airez sartzeko aizai ezatela, porque goitik etortzen malin bada ez, baina hain bizi etorrita, ezakizu nola ez, nola reakzionatzeko, ba azkenen denbora gutxi da gazu, ez da? Bai, ikusten da baina ez, askotan igual erdibiden harrapatzen dula atzea aurrea jun, eta askotan jogatu hartu batea hau bestea, eta bai, sartu du. Ea beloki. Atzera. Eta rebote garbia. Belokiri ikusten zaio, ez? Igual gaur ez da inbeste gotatzen nahi pelota, baina ze bizi atatzen. Frontis erdin jota. Frontis erdin jodu, Bada una jamaniano. Partida menpe dakate momentuz. Eta sentsazioak olakoa dira. Nik hau galdutako txakete emango nioke Garziari. Eta urdinentzat, nire kalkulokin, lehenengo galdutakoa. Eta 14-6. Eta 14-6 galtzen doaz. Bai, hasieran pixkat estutu ditu, hortxe jundia, baina ikusten da gorria nagusi dira. Oso atzera Miano, boleaz, eutxe Garziak. Hau atzera goendik. Hau bai sartu du frontisean. Aukera. Bipareta, amundarainek ikusi, atzelariaren zat pilotak. Ezin hobea, oso atzera. Agarra pelotaka da, Eutxo Garziak. Ea unai, bipareta horri ere. Eutxo gaitzek, aurreratu Amiano, eta baina aukera urdinentzat. Gainera bota dio hortxe zan Amiano, bizi, aukera bain ez du gozatu. Ea beloki. Ongi, Garzia, bostetik. Amiano, Sotamanoz, bizi. Esan dio beloki sartzeko, Iñakua, amundarainek igarri dio. Zabalen, amundarain metro asko korritzen. Sotamanoz hartzia eta gora. Esaten detu naiz, Miguel, etortzen zaizu pelotazo bat, gozatu nahi dezu eta hori gertatzen da. Askotan kontroli gabe. Eta ezaki unua jundan pilota, kalera atea dan edo... Bai, kanpoa biari hor, justo zuro txiki bada, eta hortik anzu. 15-6, eta denbora. Bikote... Amiano izan gustatzen, Partiduan igual ekimena beha dara ma, ez? Esko ematen nahi zaio, eta aurren ere ondo mugitzen pelota, eta... Bai. Men ondo handakau... Nengo ezker bikaina izan dago ongan eta... Bai, hemen ondoan dago. Diferentzia, antzeko joku baita. Bai, egason, bai. Hortxe. Igual, oroitzapenak etortzen zaizkio, ez? Bien, no? Esaten. Horre paia esate jo. Ja, pilota ondo dan. Eta bai. Kalea ez da guzita, euririk ez. Beroa bai. Baina, pilotan jogatzeko ongi esan genizak ez? Ongi. Pilotan jogatzeko ez da baitzak eginoiz. Kontoi barrun beti guztua. Ba, Amiano pilota eskun. 15-6. Hanka pixkat estiratzen. Bada unai. Aukera, galtzartu. Aukera Amianok, ea zerrein godu nuain. Zabalean bizi. Eta beste tanto bat. Eta hemen atzaldetik entzun dugu, ez? Azkenen hor jartzen da Amiano, eta ezaki guzerrengo bipareta, bizi txokora, bizi zabalea. Ezkerrek askotan hori dagat, ezta? Postura tekin, golpe asko jotzeko aukera, eta orduan momentu arte izkutatzen dut, eta hori aprobetxatu behar dute ezkerrek. Kontraiokin gainatzeko. 6-6. Ere ikusi dugu Moparen lanak egiten. Eta
atera du. Unaiek, eutxu gaute. Damiano, Luzio gain zabalea, abatzea gotze joan, eta garbi pantoa. Damiano horentzat, partida guztiz euskatuta. Beste abiadura bat ikusten zaio, ezkerra hortan, ezkerra hori harrapatzen duen. Atera du nahi. Baita askorekin, García sartu. Damiano bizi, bangi amundar nahi. Beloki. Ia Iker. Damiano sartuko da. García. Beloki ezkerrez. Rematutako pilota ongi atera, zabaldu gainera. Iparetan ondaren eta jokaldia genuen. Aurrera Tolosako aurrelari hau ere. Eta errepikapenean berriko ikustea, gatza, Pareta eharra, Bai. Altuna firmatuko dugu noitako. Bai, Altuna hor bizti jartzen da, ez nola. Begezarreko hormabiko itako. Aspaldiko partez, urdinak sakia, eta tantoa beraintzat. 8 eta 17. Ez, takadatxo bat indar gerturatzen dian eta astutzen duen partida. 15ean ez dugu esan, baina, Amiano eta Beloki, ja, final horrekotan ditugu. Beraz, Amiano, Beloki eta Zubizarreta eta Landa. Multzo honetan selkatu dian bi bikoteak. Baina, Jamundo Arainek eta Garziak, tanto ekimena hartzen duten eta... Baina, aurrena ez zela pasako liegez, da, gorriak. Bai. Bi partidera. Leku oso karrera. Berriro ere. Deseroso ez, Gartzia hor. Igual toki gehiago zegan besoa luzatu eta baina ikusten da kantziak ezin hartu eta hola, komodo ezabilela. Bai, lehen ia gure kamera jandu eta hori bai buruan, ez, okiko du. Lurron. Zera du, Zabalera, Gartzia polea, bizia, ze polea, ikera garria. Amiano, jokatzen ari den partida gaur arratsaldean. Asko jogatzen nahi da. Gol erraztasunakin baita ere ez da. Asko dominatzen nahi bielako, baina asko jogatzen da. Unaiek, sakear dira, eta ezin. Garziak. 20garrena ere badakate. Gote gorria. Damiano. Zabaldu. Gartzia, sartu. Golea zemango dio, golea zabaldu. Ea Beloki. Ezkerrez. Mundarain sartu, ez zer askoekin. Damiano, gainera etorri. Sartu da, ezin ezerrekin. Zabaldu eta txarra. Epaiaren eskutara, Damiano galduen bigarrena. 9-20, Mikel. Mazan, pelotaka da, Ondo gainetik pasata eta anto izateko aukera asko du, nintzaiot. Egin dituen guztikin, bagarren bate faiatu beharko du, ezta? Amundarain. Zagia luze, Damiano, golea, zabaldu, eta tantoaren ekimena berea doantxe hortan. Inakua, Amundaraine kontrara soan, beste inako bat, bipareta, hortxe Damiano inakua zabalean, eta tantoa. Amundarainen terrenuan sartu, eta irabazi ere, Bai, konfiantza egiten duna, ez? Baina ikusten zaio aurreko kantxa hori ointxe bertan beha dominatzen dula. Lotakin batea juten da, eta ondo, ondo aire jogatzen. 29, Txaloak, Antiboko pilotalekuan, badu hau nahi, berazken sakeak. Luze, Mundarinek pasa, Zabaletik Zabalera eskubiz, eutxe, aukera, ezkerre sartu. Inakua, oso altua, Amundaraine, kontrara soan, Beloki, ezin. Hortxe, konfiantzakit, zatezuna nivel konfiantzakit ikuste zaio eta hortxe, azkenen dejadakin edo txaloak nahi zituen, bere azkeneko tantorako. Ja, luzitu, ez da? Eta, sake guztiak, Amundarainentzat izango dira. Atera dugu altxok.
Hone Zabaldea, Beloki, Presto ona, Garzia. Pilota ona, Beloki, gatera, bizi, Amundarainek nakoa. Saltua, atzera, Zerraidez, sartu, Amiano, zer egingo duen, atzeratu, Garzia, bai. Amiano. Asko ematen, Amiano. Pipareta, keinu, edo eman. Eman, eta txapara. Azita, ez da lehen esan deuna, ja azita eta konfiantzan kontuk. 11. Eta hemen ikusten dugu Amundaraina aurpegia, ez? Oso nekatu ikuste dugu, beteta bezala. Eta 3. etenaldia, ez? Eskatuko dute behaiek. 3 behaiek eskatu duzela esango nuke. Bai, hori da. Bai, bero iten du baita ere, eta bai da. Horreka asko inberra egiten nahi da, alde batea bestea. Horrek uste dugu pixkat hanka edo. Aidala ikutzen. Espero ezagun ezer estiratzen dagoen. Espero ezagun ez izatea zerre. Eta, bueno, 11:21, etenaldia eskatu, baina, bueno, kenen ze esango zenuke zergatik geatu duten oantxe partidua. Nekea izango da ez, azkenen. Nekea, da igual Amundaraina geatu duz, ikusten nahi gauen estiramentu batzuk, eta hankan atzegaldean heltzen nahi dela, eta igual horregatik ez. Zerbait sentituko zuen, da azpara, ez, prekauzioz. Bai. Haizu, bain partidu askoko garaia, eta igual kargan ondorioz. Presa, Amundarain, txik pasakera, atera gaitz, Beloki, ezin. Eta 12:21. Martxe, esango nuke pixkat oztu egindala partidua, ez? Ikusi dugu hain Amianoren utxegite hori, ja bukatzeko zekala, eta orain, ez? Bai, hori ez, oso reskundia eta hor xalutzitu nahi izan dut, eta galdu indut tentsioa pixkat. Atera dugu, Amundarainek. Beloki, Amundarainek jaso, eskuin sota manoz, oso atzera. Bizi, Beloki eskatu, bizi, azze piloteka da. Jaso, ikerrek. Keinu, Beloki ere eskatu, eta hau, ene. Bikaina pelotaka da, txaldeko pelotaka da. Eta jaso Garziak. Hau ere, oso atzera. Itzaiteatik. Amiano. Garzia, eutxe. Beste bat. Eta gora. Hace 3 pilota gara. Eman dituztenak gorriek. Undiak, ez zein baino zena undiago. Etan dut, atxaldegoa eta... Gaurra. Bai, xapenakin piatzen egin nahiz ez, partidua gorra batzatea, igual Beloki gehiago ikusteko ez. Xat estutu eta ber... Goa, negan Beloki ikusteko eta... Dia bate estutzen nahi eta pena horrekin. Sakia Amundarainena, eutxe, Henekok. Atzeko pilota Garziak. Arrimatua eta tanto Garzia. Egin duen lehen dabizikoa. Eta pixkanaka. Tentsioa juntzaio partidari, baina azkenean gorriek bukatu nahi eta ordina pixkanaka 14 iritsi dira. Markagailua txikuntzen, zintzak. Ematen zuen egurra handia emango ziola eta 14 ditu eta txikuntzen nahi de partidu. Atera du gaitzek, golea Zamiano. Amundarain. Zeratu. Beloki bostetik. Ea Garzia. Kantxardean. Eta hemen bukatu da partida. Unai Amiano eta Eneko Beloki gaien dira 22 eta 14 eta final horreketan izango ditugu Mikel. Bai, ez, igual, historio handi gabeko partidua, ez da? Hasieran ditu, ematen partidua engotala, baina gero batezea Amianon jokuakin ezin du eta meretzita irazi du, ez da? Protagonisten bila jongo geha bain, eta ea esaten diguten.
Bueno, tokatzen zaiona, ikasadadian Lehenengo aldi Antibon eta final aurrekotara selkatua. Ze sentsazio azkatzu? Bai, eskerrik asko, nahiko gustoa, ze bi partido en generalen nahiko nagin ditu, así que ondo gustoa, bai. Bai, hemen ezkerra zea, baino eskubiakin haze pilota zeman dituzuna bai, Bai, gaur eskuekin nahiko gustoa, así que bai, bai, ondo. Bai, ikusi dugu hor, hasieratik, hasieran pixkat, behaiek tarteakin edo aurretik jundia, baina geho hasizate bai zu eta bai beloki atzera jokatzen eta hortxe ondagakoa, ez? Bai, hasieran hor pixka guztain zaigu, baina geho belokile ondo hasia jokatzen nire nahiko ondo eta ondo, bai, bien arten partido ona, bai. Gero bai, aurrian bai jokatzeko zeuden, Bai, gaur aurren atea gauza eta ugaitzak nik uste ez dula egun oso nauki beha izateko, baina bueno, ondo, bai. Asko in eta gutxi galdu gaina ere. Bai, bukaraldea hor tanto bat, baina bai, generalen ondo. Bai, nola izan da bukaera hoi, azkenen tarte handia eta hortxe bukatzeko nahia eta hor pixkat zure burua bai nahi zenun txalokin, ez? Azkenen atera mendik handi bat. Bai, markaoren nahiko ondo eginean eta bukaren txoak egin batin eta ez da ondo atea, baina bueno, ondo bai. Nahi, sorte final horrekotan.
Ya llevan ya 14. Hey, no. Quítales tú. Te vas a divertir adelante. Juan, partidoko pilotak probatzen, eta lehenago, eskerrak eman nahi ditugu, ze taberna guzti hauetan, aipatu ditugun taberna guzti hauetan, partida emanaldia zuzenean botatzen ari dira eta Jose Marin, Plateron, Pentaberrin, Danenan, Abakandon, Trikuarrin, Antzaran, Olillos, Bar Luis, Aspaldiko, Bodegon, Urgain, Campus eta Zarika. Eskerrik asko guztiei. Biharren partido hontan, Unai Mata eta Ekain Dizeaga, Aingeru de la Fuente eta Josu Iruritaren aurka. Hemen bi bikoteak zelkatu dazkago, baina Mikel, lehenengo postua jokuan, ezta? Bai, importantea, lehenengo pasatzea. Uste, ez taldean okarez banago Julen Alberti eta iztu eta pasadialago albigarren bezala eta... Maze bi bikote, beste multzoan, ez? Igoa bezetxea eta Alberti iztueta. Bai, bai, bietako zetu gautare. Aukeratzeko zail, ez? Teorian ez, bigarrena izango zen, okerren jogatu duna. Mentxe partidua, iruritaz, ez? Azkenean eginan hitz egiten. Denbora asko pasa du, beste lesio luze bat izan du, baina itzuli eta joku uholdean esan genezake, ez da, hola, oaintxo bertan. Bai, egia nik bultatu danetik gutxi etela, ikusi nun aurreko astean hemen jogatu zuna, oso ondo ikusi nun, egia zen. Egia igual erreztasunak eman zizkietela bai Esposito eta bai Albenize, baina bere aldetik, bere abintzat dituzet, oso ondo intzula. Aber gaur gehi estutzen duten eta arte puntutan da, no? Bai, hemen azkenen ematen du bibikoteak taktikoki gorrien alde Mata sartu beharko zula asko jokuan, ez da? Eta urdinen aldetik irubitak ekimen araman, ez? Bai, esan daiteke igual bibikoteak antzekoa diala, ez? Bi atzelari jotzaile, eskubi oso nagatenak, aireare nahiko txuko moldatzen dianak hemen defenditzeko. Eta bi irabazle oso irabazle. Igual gantxoz eta hobeto moldatzen dana Mata eta De la Fuente beste rekurso batzukin, baina biak batez irabazleak. Bai, gainera gaztetatik, makina txapela irabazitakoak eta olako partida asko jokatutakoak. Gainera Mata aurreko, gain dela biagun edo, Zumaian partida ederra jokatu gentzun, final aurreko azian ere, eta konfiantza horrekin ere etorriko da, ez, Antibora. Hemen, eta aurrelarientzat, bi aurrelari hauentzat, Antiboko pilotalekua, emaitza honak, ez, egin izan dituzte normalean. Bai, okerrez banago, Mata iazko irabazlea da, ezta, hemen elite mailan, ezpurukin uste dut iratzizula. Bai. Eta bai, ondo zagutzen du frontoia, eta pentsatzet aurten bai, bigarren aldiz jarraian irabazte etorriko zela. Bai, okerrez bali manago, aurrekortiko bitxa De la Fuente promesetan egazizun, ez? Ez dagoa buruan. Ez.
Ez. Oker gaude bain. Mata, Buruz bai. egea eta, Mikel, buruz Bai. egea. Hoi mobilakin eta burua Claro. alpertzen. Bai. Baina, txoperena epaia hor ikusten dugu prest, ja pilotariei deia eginaz. Eta, bueno, hantxe salbatuko dugu, esan behar dugu zein dan txapelduna, ezta? Esango dugu begiratzen ari gara eta ja, esan dugu, eta orduan, Baina etxeniketara konpromiso baten jarritugu eta eskerrak guri laguntzeko dauden. hoi da, igoa zan, igoa. Igoa Ugarte mendia. Hementxe ikuste zuen, igoa eta Ugarte mendia. Baize altxa da hemen, antiguan, Mateu euria oraindik ez du egiten, baina pixkata ize altxa. Ea usten du, ne? Bai, Bestela goterak eta izaten diet. eta bueno, epaiak prest, hemen kanpoan dazkagu, txoperen aurretik, orain ligarren epaio bezala aukiko dugu, eta Murumo mendiariaz aurreko epailea txaloak, eta Inigo Bianaren eskutik aurkezpena. Elite mailako partiduarekin, eta gogoratu ligaskaia bukatzen dela partidu honekin, eta hurrengo asten ja finalerdik hasiko diela, arratsaldeko 6:00 astearten eta asteazkenen, arratsaldeko 6:00 emakumezkoen finalerdiakin. Recordar que la semana que viene empiezan las semifinales y empezarán a partir de las 6:30 con las semifinales de las mujeres, ¿vale? Eta bueno, hemen daude ja elite mailako protagonistak, aurkeztuko izkizue, talde batetik gorri zaituko dienak, aurrelaria Mendillorrikoa, Oberena klubekoa, 22 urte ditu, bera da Unai Mata. Txalo beroa beretzako. Bere atzelaria gorriz baitare, Astigarragatik dator, Mundarro klubekoa, 18 urte ditu, bera da Ekain Lizeaga. Eta beren aurkariak Urdinez biak, aurrelaria Eugikoa, Irurtzun klubekoa, 20 urte ditu, eta bera da Aingeru de la Fuente. Txalo beroa beretzako. Eta bere atzelaria, Urdinez baitare, Lantzetik dator, Oberena klubekoa bera, 24 urte ditu, bera da Josu Irurita. Bueno, zorte hon bibi bikotei. Animo. Lau pilotariak eta epaiak aurkeztuak, haze Joa Txapari, altura emanaz, eta sakea gorrientzat. Eta Irurita 24 urte, azkeneko urtea izango hemen antiguan, ez? Bai, hemen jogatzen duen azkeneko urtea izango dut. Hemen emaitza hona duzkana baita, ez? Beti oso ondo jogatu duna, eta ber. Horten, gaurko partioa erraintzun, eta gaur ondo jogatzen duen. Matak pilota eskuan, eta partida astera doa, Mataren eskutik. Atera du, Iruritak, Tartu da Mata, ze gantxoa jo duna, azteko. Gainera pelota gara eta eskutatu, Ander? Bai. Ederki bihurritu gainera. Eta esan dugu Zumaian partidu hona jokatu zula, baina justu zailo, momentuz Gertatzen da. Matan, ez, armetako bat, errekursotako bat, ezker gantxo bat, oso ondo markatzen du. Atera du Mata. Irurita, jarri, airez, txokoan, beru, keino, Lizeaga, airez Irurita. Emana, floreari. Ireki, De la Fuente, txokora, Mata, Irurita. Atzera, Lizeagare pixka gainera, eta gora. Soltatzea jonda, igual, buen egitea jun beharren, eta... Bai, esango nuke pixka gainera etorri zaiola, ez? Da, hor, azkenen... Bai, eta buen egitea jun beharren, pixkat mateat. Bana marka horian.
Horatu bibikote hauek sailkatu ditugula, baina lehenengo postua eta bigarrena jokuan atera duela Fuente. Bizi, eutxi, astiarrakoa. La Fuente, Zeagak sartu, Iruritak eskatu, oso atzera, Ekainek boleaz, txarra mandu epaiak. 2-1. Gozatzen hasi da Josu, Kubiakin ondo gozatzen Josu. Bai, gozatzen, eta aire ze bai eman dion bolea hori, Bai. ematera joan eta eharra, Garbia gainera. Garbia bai. Atera duela Fuente. Aire doa, Inakua, hortze da Unai, aukera, gantxoa, eta bi tanto, eta bi gantxo. Unai mata. Bizia ez hasiera Mikel. Nahiko bizia. Bai, oso mugitua, Horreko partioekin konparatuta, beste ritmo baten. Gusten da mata zaula barkatzeko, Lehenengo partidan 4 Gipuzkoar genituen, hemen 3 Nafar eta Gipuzkoar bakarra. Mata pilota botatzen, Irurita Erne, bada mata. Gera du, Geruk pasatzen utzi, arrezko bikaina, Biziaga, bizi, Fronti Xerdian joa. Irurita, eskulta, ederra. Motiatu, sartu, ea Irurita. Hau, atzerago, Airez, Biziaga, bai, De La Fuente, bain botera jarri, eta De La Fuente pasa. Irurita, atzera, erraboteko zulora, eutxi, izatzeko beste pilota bat, aretarekin, paso, ea De La Fuente. Bizi, hortzea Unai, Josu, mata gantxoa, guain guan ikutzu gozatu, Nakua hortxe da mata, beste jokaldia, atera du De La Fuente gortik, eskatu Josu. Zabaldu, mata, ea Lizeaga, atera honek ere, eutxe Josu. Mata, atera Zabaldu gainera, eta begusto txarreratzu joan, eta zondo ikusi duen matak jokaldiak. Lehenengo urteko txapelduna dela eta ikusten da, Frontoia dominatu iten duela. Eta Lizeaga nola defenditu duen, tanto honetan. Hoi xamerron, aipatu nahiko nuen, Lizeagan defentsa, Iruritak asko mandio, baina ondo hemen atzeko zulotik, ondo defenditu da, eta ondo partidu gango dela hasiera honetan bintzat. 3-2, mata bere denbora hartzen. 3 pilotariak berari begira, hortxe da mata. Eta banoz, aukerako pilota, aztiarrako antzat, bizi, eta tanto. Ara pelota da, bizi arrimatua. Gol postura ez da gol ez da beste batzu ezain elegantea, baina nahi ikusten da, eskubi hortan badagoela indarrez. Fronti Xerdian joaz, Mandior. Mandakoa. 4-2. Eta komunikazioa ikusten da, Mata eta Lizan artean, hor Mata, igual protagonismoa beratzat, beha veteranoagoa eta badaki, agian ikusten egia Lizaga lasaitzen, Bai, baina, ikainengatik azpimarratuko nuen baita, oso saia eta plaza izona da, Hala, urduri jartzen da noitakoa eta alde hortatik behintzat. Nakua Matak, Keño, Lizaga, pena. Esaten da hemen, Keñoak oso garrantzioa izateiala, Eta... Bai, eta ondo indako Keñoa zane, aprobetxatzeko pelota zan, baina... Igual hor kostatzen zailago, eskubi oso indartsua, baina ezkerra dauka lotuxiago eta kale handia. Sakea Aingeruk. Hortxe da. Eta Ekainek paso. Irurita. Gatzera. Oleaz Lizeaga. Atzera De La Fuente. Gainera etorri. Ea Mata. Eskubiz jarri. Atzeratu. Irurita Boleaz. Gora. Posteta 3. Ikusten da pixkat Mata sartzen da denen, ez da gorrin alde bezala ekartzen duela tanto.
Bai, ematen du, oantxe bertan gorriek beraiek eramandako jokua, ez? Ekimena igual, pixkabe, ikuste mata jokun dagoela, esan dezu atzo oso ondo jogatuta dagoela, ikusten da. Bizi eta jokuak dagoela. Atera du mata. Eta banute la fuente. Nahi. Atua zabalean. Eutzen, gero. Erantzuna. Pirurita. Atera. Goleaz. La fuente aukera. Atera honek ere. Lizea ba. Bain, aukera beretzak. Gainera etorri. La fuente botez. Lautorritik. Ateratu. Eutxe, Lizea. Pirurita. Zeagak ezin. Joda zaila. Arrima dutakoa. Eta 4-5. Dela Fontere bai ondo defentsan, bizko arrankatatik eta uste beharko da igual, eta berrek kainek ritmontan aguantatzen duen, usteak goituta daude. Uste beharko da. Ikusten egia mata ebai oso atzera etortzen dela, ez? Azkenen usta pelotean saltzen denean, mata laurain etortzen da. Ia. Hor... Bai, igual lan pixka kendu nahiko dio, Lizea gai, pelota batzuk hartu, eta ikusten da beha sartzen danen, zehose aldatu iten dela. 5-5. De la Fuente. Atera, erdiko sakea, gote bazuletik, paso. Ipaleta, erra. Ikaina, efektokin, zondo. Hemen ikusten ari gara laburpena, errepikapena barkatu. Eta hortxe, ipaleta efektua handiarekin. Matak ezin errabatu. 6-5. La Fuente, erdiko sakea bere. Jokoan sartuko da. Atzera ezkerrez. Ekain. Pirurita. Atzera. Zotaman ez bain. Eta oso gora. De la Fuente. Pilota eskuan. Atera. Peño. Atzera iruritak. Goteko zulotik. Ezin. Tankel. Azkeneko tantoetan partida aldatu egin da, ez? Bai, ez esan deunetik, erritmoa mantentzeko gai izango zen, da ikusten da ez. Piskat igual, hortikan etorri daitekela, Zurdinan ekimen, ez? Piskat atzea kargatu eta gaidan partiu guztien ritmo hori agontatzeko ekain. Ondo hasi da, hasierako tantona, baina Ikusi dugu gainea bera izan da zuzenean etorri dana etena eskatzea, ez? berak izan dira azkeneko pare bat akatsak bai. Keinukin da min ezagut ez, De la Fuente ondo da keinu iten eta irurita kubikin oso ondo aprobetxatzen da. Aurrera inozatu, zero erizatzea. Eskatoi, inkomodo gotea. Eman dio txoperen ebaia pilota. Engel hori. Gaurtxe da De la Fuente. Zatia, oain zabalea, oso zabalea. Eutxe Txo! De la Fuente. Ipareta, hortxe Alizeaga, matak eman dio. Ea irurita. Gainera torri. Atera matak. Irurita. Matari ezin kendu. Mantxoa. De la Fuentek. Erki defenditu. Eta boleaz bain Alizeaga. Ea ingeru. Ateratu, berriro ere boleaz. Aurrera De la Fuente. Irurita ernez egoen. Boleaz. Ingeru. Matak altura. Irurita ezkerrez. Mata botera. Lauterretu. Oso, ongi altura emanez. Ea irurita. Tartu da iruterretik. Behartu De la Fuente. Hain berak aukera. Atzera. Boleaz irurita. Gora! Lehen esan dugu, ez? Urdina saiatzen diatzea kargatzen jokoa. Joko du lasaiago, zuzenago. Eta mata berri bere gainaz, gaina ondo da, gantxo aurrutitik sartzen, baina oso ondo markatzen eta
Gantxoa gehien bat markatzen, ez? Ez dago potentzia ematen nahi, baina markatzen ederki. Urrutitik gai hartzen eta bere meritu daga, horra ondo bideratzen. Atera du Matak. Paretarekin, irudita jaso. Utzi dio, ezkerrako atzelariari. Ezkerrez, alturarekin, eman. Ongi dutika. Seitik Lizeaga. Bizi honek ere. Arrimatu gainera. Lagoen zabaletik. Erra, pilotaka da. Ondia, Eutx, eta zabaldu gainera. Mata botez. Bizi txogora de la Fuente. Jaso. Keinu Matak. Lizeaga ezkerrez. Hortxa irurita. Golea zeman. Ea Josu ezkerrez. Keinu, Mata berriro ere. Lizeaga. Pilotaka ederra baina gora. Josu un tantoa ona baita ere, Igual lehenengo tantoa izan da bain beste exigitu dutena defenditzen, hemen atzetik da ondo, defenditu eta egin baten, bere meritua da katxago baita ere. Hori akaba iruritak ez, eman asko aurrelariari kendu eta ebai pilota gutxi ez, Aldu gutxi, bai. Mata gaukera, gantxoa baina bain kanpora. Matak galdu duen lehendabiziko pilota eta 10-6. Basango nuke alde garrantzitsua ez. Bai, igual pelote hone, egia da Urdinak ekimena ematen nahi diala bain, baino poliki markadoren jokuan ez da hon bezalako aldea ateatzen. Irurita gozatzeko pilota. Lautukan, eman dio, ikara garrezkoa. Tragoteatu, eta tanto. 11-6 Lanerdiak egin da. Lehenengo postuan sailkatzeko 11 tanto besterik ez behar. Zuloa irekitzen, Atera du. Zurita, goleaz Lizeaga. Mata sartu da jokuan, Sotabanoz, honek ere Sotabanoz. Gozatu, atzera honaik, irurita. Nakua, oso urrutitik. Zantzaiak hor urrutitik, Eta baina ekimena guztiz urdinena. Bai, atxiratik espero zan, irurita dominatzea, ingeruke bai atzea jotzea. Partidu serioa ingeruna. Hor da, aldea. Du aitzea apuntatzen, baina seguraski galdutako da nengo aldea, indako tamaino goi. Urdinak ez dute pilotari galdu. Oain lehenengoa. Zeiteatik, zeizatean etzeite. Zazpita mabi. Matak, pilota askoan. Bagoitza bere pilotakin, hori bai, bigote bagoitza bere pilota ateatzen ari da. Sake Luzea, irurita, Lizeaga. Kolizerdian jo, irurita beskatu, altura gehiago emanez, pelote ban bihatzerari. Ea Nafarra baina. Airera egiteko keinu egin, baina atzera etorri, eta ostongi Lizeaga. Josu. Pelote ba, ederra ikusten ari gara. Biesku bizi. Matas. Bere atzelaria laguntzen. Irurita. Ostondo. Ea Lizeaga. Hauze jarraitza dute bere atzelariek. De la Fuente sartu nahian. Bai, Mata. Berriro ere. Moztu. De la Fuente ezkerrez. Altura handi emanaz. Hauze, Lizeaga. Irurita. Paretarekin, botera, astiarrakoa, ongi. Kanto garrantzitsua oso ikusten ari gana. Eutxe Lizeaga, de la Fuente, ez keinu. Irurita, azetik aurrera bertu jo, boleaz Lizeaga ezin. Ni hemen iruritari boste egin dago dazkat kontatu daia. Oso ondo jogatzen. Danak atzian. Danak atzian, lau edo izan. Bai, atzea eman dago. Hemen frontoi honetan beti oso ondo jogatzen. Frontoi guztietan, baina hemen
zulo handiak iregitzen dut, asko jotzen dio, eta gero bolea defenditzeko bolea hona daka, erasoa pasatzeko ere bai askotan, orduan Josu iraztea oso zaila. Eutxi, Lizeagak, ipareta, eutakin, frenatu egin da, eta ea Lizeaga. Atzera, ezkerra idez, ezin. Zortzi eta mairu. Eta dator Mata, bere pilota hartzera. Handio txoperena epaiek. Bere denbora hartu. Eta badoa Mata. Eta Fuente de Sotamano. Batza, errestua. Errestua. Ozo. Iruritak eskatu. Bizi. Ezkerrera gainera. Ea de la Fuente. Du askorik egin. Lizeagak. Irurita gozatzeko pilota. Ezkerrera. Atera. La Fuente aurreratu, baina ezin. Iruritak. Bizi. Eskatu. Bere lekuan da eta Irurita. Ea Mata hori. Atzera, zabaldu gainera. Botez gartua, Josu. Eutxe, ina paretarekin. Dejada, oso altua, kontrarasoan, beste dejada oso altu bat, kontrarasoan berriro ere, eta Mata atzera. Eutxi Irurita zeboldea. Eutxi hori bai, Ñakua eta tata. Tanto derra Mata jogatu duna, Bai. Bere taltxan, joku aurrea eman da. Baina hortxe ikusi dugu ez, azkenean Mata bi dejada oso altu, eta La Fuente kontrarasoan nahi ez? Ez dio, zakit, Bai. nola ikusten dezun hori? Igual pasa egin beharko lioke, edo... Bai, eskat ofizioa, ez da, igual de La Fuente gaztegoa da. Baina ikusten da baita ere, urdinei tanto iteko zenba gauza egin behar dian, Zenba jokaldi honi behar izan ditu Matak, antoa lortzeko. Ego horra dian urdinek. Atera du Matak. Eta... Lizeagak, gozatzeko pilota, errebotera du hau. Goti goleaz, bai! Mata! Lize, hau txedan gero. Lizeaga, gozatzeko pilota. Kontixertean jo. Gainera Iruritari. Matak atzelariari utzi. Konfiantza hartzeko beste Handia pilotaka pelota da. da. Latza eta Josuk frontixan jarri. Mata mozkoeta eutxi engero. Keino, beste pilotaka bat. Hortxe da Irurita bain Sotamanoz. Eutxi hori ere. Dejada. Eta tanto. Tanto ona gorriena, Bikaine zebota bikaina joitu baita, zebota azta bikaina. Eta Mata erakusten bere atzelarien gare bai, konfiantza gala ez. Keino horiek egiten eta azkenen atzelariek. Bueno, Bai. aprobetxatu behar du baita, Bikaine zoze baldin maga golpea da, orduan. Horko pelota horiek utzitare, behari horren pelota hona etorriko zaio, Bai, azkenen atzelariek bai konfiantza hori behar ez, azkenen pilota horiek, ez, askotan eskatzen dituzu ez, etortzen dira eharrak, eta askotan ere aurrelaria sartzen dira ez. Bai, bueno, pixkat ezagutu behar da, behin da gatzun atzean, da nola, ez da berdina jotzaio bat aukio, hainbeste zulo irekitzezun da. Gero nabarmenduko nuke igual parti honetan, ofizio, berizten dela Irurita eta Lizeagan hartzen, Lizeaga ere, da ez, garrotea da gala eta zuloak irekitzeko gai dela, baina beste igual, bote txarra eta joanen buen hain, botazo gehiago gozatu, arrimatu, hona ganen soltatu, baina eta gutxiko galdu ez. Lizeaga berriz, bueno, nahi ematea jun nahi eta txarra jartzen zaionen bai, ikan igual, zaio gehiago horiek. 13, ikusi dugu, zakit, nola ditzen den reflex edo, ez? Bota dio hor besoan, Mata eskuin besoan, edo... Ozteko izango da igual, golpe hartu dago ozteko reflex, Bai. ozteko bat. Mataren sakea. La Fuente de Sotamanoz. Lizeaga. Pelotazo ederra. Erraboteatu egingo du Iruritak eta kondizioan sartu. Ñakua. Mata, keino, ederra. Hortxe da gero, eta sartu egingo honek ere Fuentesa. Unai. Ñakua beste bat, hortxe da gero, kontrarasoa eta... Mucho! Azte tanto jokatu duten gorriek.
Eta nola eutxi dioten urruñak, Mikel? Bai, aurrego tantoan esan den, ez? Zenbat gautzen behar dian, hau tanto bat iteko. Zitu ze pelota harrapatu duen, da nola, kontraran efektu eman da. Oso gorra dia, Mata eskatzen mopa pasatzeko. Bi bikote hon ikusten nahi gehala esan dut, igual, txapeletik oso urruti ibiliko ez dienak, Batzuk oso gorra dialago, eta beste brillo handia gatelako, hortxe gertu ibiliko dia segur. Eta matak, oantxe, azkeneko tantora da, ikusten egea, dejada asko egiten ari dela, ez? Eskuinekin, txokora, eta ja dela fuente hor gainean daga. Agian igual aldatu edo nola ikusten duzu hori Miguel. Bai, bueno, eskubiakin askotan jartzen da bote, ez? Joku onda honen eskubiakin ondo atzeatzen du, eta hor pixkat, kontrarioai beldurua irekitzeko, eta ber atzele. Bai, aurrelaria pixkat atzeatzen duen, da zulo hori bilatzeko. Bizko mendik aurre, pare bat antotan ja harrapatu diota. Irurita, atzera. Ezaga botez jarriko da, boti boleaz. Eutxi, De La Fuente. Atzera honek ere. Boleaz, Lizaga zen. Ba, etorri dira pixkanaka, baino berriro tarte hartu dute, postantokoa. Bai, hauei tanto iteko lan handiak egin behar dira, eta asko gostatzen da tanto itea, eta kontran berriz, bihaik tantoa errexiteko aukera dagate. Sakia De La Fuentek, eutxi Lizaga. Irurita. Zabaldu. Ongi Lizaga, eustera junda. Ea Lizaga, gainera etorri eta hau ezin. Hau gainera etorri eta askatzera, ez, azkenean junda. Hoi, alen esan duen, ez? Igual, Josu ez, gaina etortze zaio eta buen nahitea jongo da, eta... De La Fuente ez du, ze asko esan, baina partio hona, nahi ustez, asko da defenditzen, eta bere lana mata ebitatzea dela ondo ikin. Atera duen geru. Lizaga, ean geru ezkerrez. Atzera. Botera jarriko da, Astiarrako atzelaria. Irurita. Botera berriro ere. Otaka bikain da, Ea Josu, lauterretik. Mata bi pauso atzera, atzetik aurrera, eta atzera. Goleaz. Aurrenak aurrelaria, bi pareta bengoan. Eta hortxe ez. Postura horrekin dejada egitea junda. Tanto askotan, eta oain bi pareta ikaragarria ikusi dugu. Haitu esaten zen honek, igual aldatu inbarko dula, eta baina aldatu du, eta segurazki horregatik. Tanto du. Ba, 11 eta 16. Bai da mata, Partiu zaila izaio tokatzen jogatzeko, baina bere partetik partiu hona iten egin esan. Eta urdinek bagarrik akats bat, eta De La Fuenteen falta izan da. 11 eta 16. Eutxi Josu. Matakeño. Lizaga bizi. De La Fuente atera da, lauter diraino. Mata. Irurita boleaz. Bizi. Atzeratu. Bain denbora eman eta botez jarri. Zinez eman honek ere. Eutxi. Eta eskatu, zutik aurrera. Errebotetik. Ematera joan berriro ere. Taka da hona zan, baina, ike txapa. 17 eta 11. Azkenen galdutagotan dijoa partidua ez da. Galdutagotan dago aldea eta... Bai. Lizagak 6 galdutako. Matak 2. Eta urdinetan berriz De La Fuente egin duen pasa hori. Bakizue pasa falta dela. Lizaga, eutxi. Durita, ozatu du. Oti goleaz, Lizaga. Hain gero. Gauza asko pentsatu ez, Mikel, da... Bai, oker Baina- zetorren pelota baita ere, eta... Bai. Ke momentun sartu ingo zitzaion, da golpea tiratzea jonda. Hau eta mazazpi. Mata Lizagarekin izketan, ea ze pilota atera. Eta beraien ateako dute. Bai, Fontisen salida gutxi dakana gomenitzaie. Eta galdik eta aurrena joko eramateko, eta enredatzea ditu. Mataren txakea. Azkitik, bizi. Eutxi duditak. Lizaga. Zabaldu. Ea irurita. Eutxi. Unai.
Iñakua, hortxe da ingeru. Eta ederki defenditu ere. Motzik gatu botea, sartu, ekimena bain urdinena da. Bizi, hanketara, eta tanto. Baina pizka tutiki. Ondo dela konta, Esan genezake, irakurketa ona egiten ari dela ingeru, ez? Partido hontako honetarako, ez? Bai, hori da, ez? Tanto Politiak eta Txalo eta beste egun bateak gautzi eta gaur bai, ez? Defentsan lan handia eta mata ebitatu. Ondo, ja, jogatzen bai aldetik. Ireki, matak. Eutxi, orain nahi. Keinu ingeru. Dulta, ospatzera. Alizia gatzera etorri eta eutxi. De la Fuente. Berako hain. Mata erne. Irurita bostetik. Mata sartuko da. Espera. Izteaga bosterritik. Irurita. Boleaz Lizeaga. Ea ingeru. Ergainakoa eutxu nahi. Baina biharren botean diot esan du aurreko epaiak. Eta guazen errepikapena ikustea, oraingoan. Ea zer gertatu duan. Iñakua eharra izan da. Biharrenean esango nuken ezakite. Bai, hor, zalantzan, hor. Eta oso garbi ikusten. Ez oso garbi egia esan ez da ikusten, Bai, azan, epaian zago baita ere, eta ratzoi emango jo. Bai. Nahiko aiten dute hor jarriko. Emeretzi eta mabi. Zorte, paletarekin sakia. Atzelaria biltzi, eta honek erki atzeratu. Eutx, Lizeaga oso pilota zaila zen. Ireki, eutxu nahi. Josu, ea nahi. Zimena orain beretzat, zarte igurita. Lizeaga atzera. No gozatua. Baina honek, eraman egiten du. Zabalean, igurita. Jara Fuente hargatu berne, nemoztu. Atera, Lizeaga. Osongi, horrengoan. Matas, ezker sotamanoz. Irurita. Eta albistea, Mikel. Lehen galdutako. Baina graziakin galdutako, Ondo gozatu duen. Ea dominatzea pasako zen pelota horreko. Bai. Oso bizi atera da. Eta hor txagate gatazka ez, behaien artean, ea ze pilotatera. Bai. Lizeaga eta... Altzen doaz, eta egon zerbait berria probatu, ustez probatu behar lukotela, atea ez duten pelota bat, ez usten harrapatzeko, edo lago zerbait. Atera du matak, oso atzera, eutxi, matak, botera, ipareta, ez zain ondo, botera soan txokora, efektu askorekin, hain geru ezkerrez. Gozatu eta biparetatera eta tonto. Haze tantoa ikusi dugun, ez? Hortxe. Hala nola matak eraman eta hemen ze gertatu da hor, Mikel? Bai, suerteare behar da holako partidutan da. Bai. Batzutan dena alde izatea ondo zoatzenen, eta... Ba, 33. Bi tanto gatze zaie. Lehen postuan zelkatzeko. Sakear dira bizi, Lizeaga, errestua latza, Ongi, Josu. Lizeaga, gozatzen. Eta erra. Ea mata. Gozatu gantxori. Ireki, ederki, De la Fuentek. Eraban. Mozketa. Eutxi. Aukera ingeru. Orain atzera. Boleaz behartuta. Paso. Ea ingeru. Mozketa. Baina ez. Naizun modura. Ongi, Lizeaga. Mata aterako da. Eta atzera. Irurita. Mata egiten du. Eta Lizeaga beste pilotaka eder bat eskubiz. Iruditarena eza okerragoa. Ez pilotaka ikusten ari gehan Mikel eskubiarekin. Tanto nintzen. Bai, zagun dugu biatzelarik partidu hona ideala iten da. Pelotaka da oso hona jotzen, Hori izan dugu naren. Hor ofizioa eta hor gutxio galdutak hortan doa. Hor dago diferentzia. Mata, ezkerrez. Ireki.
De La Fuente, paso. Horeta askorekin. Izarentzat pilota ona. Honek, petxi. Ongi De La Fuente. Eta ba, kanto oso gorra, Bizagarentzat. Mata sartu da. Ea De La Fuente, zer egiteko gai da. Bipareta, horeta askorekin, hortzea honai. Niakua, eutxe. Eta txotxean, jo, eta... Bota du, baino tortea ere. Lehen izan dugu tortea gaizki jotakoakin, eta bain ondo jotakoa izan da, baino nahiko lan horrea botatzen. Eta ze tantoa jokatu bizteagak, eta... Bai, zu merezi horako bukara. Nabarmenduko nuke igual partidu erdin, ez? Pasadu batxe bat hor esan deguna ritmoa naberra gontatuko zuen, da uste hor gain hartu diola partidua eta katxo batzuk ditula, baina ez dela partidu honen gehiago. Txaloak lau pilotarentzat, eta partida gantxo batekin hasi da, Matak egindako gantxo eder batekin, eta horrela bukatu, bera botata, noski, baina Aingeru, tanto hau, xake bezala Aingerurentzat. 22 eta 13, Aingeru De La Fuente, eta irurita final aurrekotan lehen multzo buru, eta Mata eta Lizaga urrengo astean ebai hemen izango ditugu, Mikel. Hoi da, bueno, partida politia izan da, ez? Gorra, tanto eharrak egon dira, ondo peloteatuak. Eta hori, esan dugun, ez? Igual, partidu erdi galdea hautsin da, ez? Egin bat egin dituen akatxen gatik. Eta, bueno, partidu hona, eta semifinalak ere bai, eharrak izango dira, seguro. Latak, alde batetik, Igoa pezetxea Mata Lizaga, eta De La Fuente irurita Julian Alberdi zueta. Hoi dia final aurrekoak, politiak, ez? Partidu horrak. Hor politia gongo da, ikustea ber iztu eta ez, oso goraka datorren, da oso ondo jogatzen nahi dan gazte bat. Bertzen dut modatzen den Josu bezalako zelari gor baten kontra, guztia daramatzan argoien jogatzen. Ba, Mikel, elkarrizketak egingo ditugu gantxe, plazerra zure ondoan hemen egotia, eta ea beste batian, ebai, elkarrekin neotegean. Hoi da, Ander, eskerrik asko eta ondo segi. Bueno, Aingeru, zorionak, final aurrekotan zea, ze sentsazio izan dituzu gaur? Ba, nahiko txarrak egia esateko. Ez naiz oso ongi sentitu kantxan, galduta bezala ez naiz partida zenteatu, eta, bueno, pintzat zigu, baino ez nago oso pozik. Osan genezake lan egitea etorri zela, gaurko partidan hona. Bai, idei horrekin etorri gara, baino aurren jokaldiak egiterako galduta neon, eta, bueno, pintzat lan inez atzen tanto egin ditugu, eta, bueno, jazita ongi. Atzen egiten semifinalak jokatuko zenituztela, baino multzo buru elkatu zate, eta aurrengo astean Alberdi eta Iztueta. Nola ikuste zu partida hau? Ba, gorra baita ere, pareja oso kompletoa, Iztueta asko ematen dio, eta Alberdi aurren katua da, orduan oso gorra. Aingeru, zorionak eta altxa burua. Bai, zer asko. Josu, zorionak, Antiguon final horrekotan zaitugu? Ba, oso pozik. Lehenengo erronka pasa dugu, semifinaletan egotea zen. Eta, bueno, nahiko itxuko nibile gara, igual akats gehiagin, baina, bueno,
bi partiak ataritu eta pozik. Kasi gehiagi, gaur bakarrik nik bi kontatu zuet, Aingeruren pasa eta zu txapa, jodezuna. Bai, bueno, baina aire ez da pixka gehiago defendute bat, baina, bueno. Ongi eskuinakin bizi sentitzen nintzen, eta bai, Aingeruekin pareja ona osatu dugu, eta pozik. Bai, konta iguzu azken hilabetean nolakoak izan dian, lesioa dela eta azkenen gogu asko ez, hortxe zeon, ea irurita iriste izan Antigorako, azkenean hemen zaude eta final aurrekotan. Konta iguzu pixka nola izan den hau. Bai, hori bili naiz ez, erloju kontra, ez nekien itxiko nintzen ez, baina, bueno, dena jarri dut iristeko, eta, bueno, hemen nago, semifinaletan ja, eta finalari begira. Baina iritsi eta jokuan, Bueno, egia esan uste, baina hobeto nago, baina, bueno, besteak ere ongi dabiltza eta semifinaletan partida zaila izango dugu, seguro. Semifinaletan Alberti Zueta, nola ikustezu partida? Oso gogorra. Bai aurran eta bai atzean oso maila handian daude eta, bueno, behintzat gu maila honak beten badugu, lanak emango diegu eta, bueno, horretara etorriko gara. Josu, zorionak eta hurrengo astean egongo, semifinaletan. Bai, esker. Bueno, pilotazaleok, hemen bukatu dira gaurkoak, eta hurrengo astean final horregak izango ditugu, goratu bai emakumeak sartzen dira jokuan, 6:30 hasiko dala jaialdia, bai asteartean eta bai asteazkenean, 3 partidekin. Beraz, hurrengo astera arte, arratsaldeon.